Bai, bost urte barruan. Bost urte barruan indik egingo gara edo uste. Diversifikatu beharko da oso garbi zer den paperak eskainiko duna eta zer den beste euskarri dizdiratxo horiek eskaintzen dutena. Baina, bai, uste bost urte barruan indik egingo gara da. Beste hau zaz, zein neurritan egingo garen, zenbat aina kostutu beharko dugun, neurria da, klabe ez, neurri batetik beraia zaila da egotea. Egoteko tan emorazu eskaintza mini batekin, kantitatean eta kalitatean bitan. Baina, nire ustez, bost urte barruan egongo direla hori gure.